Gaurko lehendabiziko elkarrizketan, lehen aipatu den bezala, Nafarroako elikagai bankuko bi kide ditugu gurekin, Mariluz Murgialdai eta Maite Lanberto. Izan ere, pasaden abenduaren batean eta bian, elikagai bilketa izugarria antolatu zen, eta hemen daude kontatzeko. Arratsaldeon eta ongetorriak. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Zer moduz? Bueno, ongi. Ondo joan zen? Bai. Elikagai bilketa? Bai, nahiko ondo izan zen. Bueno, esan duzun bezala, bat eta bian egin genuen bilketa, handia 2600 voluntario parte hartu zuten, eta, bueno, badakizue 3 txanda egiten dituzte, goizeko 9:00 gaueko 9:00 arte, bai ostiralean eta larun batean. Pixka bat kokatzeko, azaldu iguzue zer den bilketa, urtero egiten zerbait da, ez? Eta nun ematen da? Urtero egiten da, eta bi aldiz egiten da. Bat ekainean egin genuen, eta beste bat orain, abenduan. Normalean parte hartzen dute, supermerkatu guztiak, aurten 254 supermerkatu parte hartu dute, eta baita ere farmaziak ere parte hartu dute. 77 edo farmazia parte hartu dute ere. Pardelak eta umeentzako janaria eta esnea eta hori dena horiek ere ematen dute. Eta hor, bezeroek orduan erosten dituzte baliabideak, elikagaiak edo zein gauza ez? Eta nahi badute, uzten dituzte. Uzten dituzte. Hor badaude voluntarioak, emateko pixka poltsa batetan imatzeko, informazioa ematen zaie, bankua egiten ari dena, eta orduan nahi duena ekartzen du. Nahi duena, erosten du, bakoitzak ahal duena, ez? Baina nahiko, Nafarroko jendea beti izan da nahiko eskuzabala, eta aurten ere nik uste dut nahiko ongi joan dela. Bai, kilo asko izan dira, ez? Bueno, oraindik ez dugu konkretuki zenbat, baina 300.000 kilo inguru. Hombre, etzen izan oso garai ona, zeren hurrengoa zen zubia, hori, Nafarroko hori foral zubia edo, eta orduan jende piloa joaten da, kanpora, eta baita ere eguraldi txarra, baino txarragoa egin zuen. Orduan, goizean igoratzen naiz ostiralean, oso jende gutxi, 9:00 inor ez zegoen kanpoan, eta orduan, pixka bat moteldu egin zen, baina, gero arratsaldean animatu egiten da jendea, eta, azkenean, bai. Horrekin batera, Mariluzek esaten duena, gure prebisiotan, pentsatzen genuena jasotzea, baina gutxiago pentsatzen dugu jasoko dela. Ez ditugu datu oraindikan bukatuak, baina ez gara iritsiko pentsatzen genuenaren ingurura. Bai, azkenean hori esan duzuena datak eta eguraldia ez? Nik uste du... Bai, eguraldia eta baita ere zubia. Eragina izan du bilketa haundi hortan. Eta hori zuzentzeko, ez dakit, konponbideren bat aldago edo hor... Espainia osoan egiten da egun berbera, ez? Orduan hori aldatzea zaila da. Eta, normalean, zubi horren inguruan egiten da, eta, Nafarroarako gaizki datorkigu data hori, zeren hemen ospatu egiten da San Francisco eguna eta horrela baino, estatu mailan egiten den ezkero, ez dago modurik data aldatzeko. Datorkigu jarrita estatu mailatik. Eta nork hartzen du parte? Bolondresak ez? Bai, Mariluzek esan duen bezalaxe, 2006 personak izan ziren, baina eta 2000 persona horietatik, ez da 600 horietatik, 400 urte honetan izan ditugu ikasleak hainbat zentrokoak. Orduan, egon ziren txandak ere egin zituzten, Mariluzek esan duen bezala, baina ikaslearen ordutegiaren arabera, noski. Izan zen ostiralan,
abenduaren batean, eta 3 txandak normalean izan ziren batzuk 9:00-etatik 12:00 arte, beste batzuk 12:00-tik 3:00 arte, eta azkenekoan 3:00-tik 6:00 arte. Hemen, eta egon ziren sakabanatuak, hainbat supermerkatuetan bere ikastetxeko inguruan saiatu ginen horrematen, baina beste batzutan urrutiarago joan behar izan zuten. Balorapena beraien irakasleen balorazioa, irakurrik behar dizuet pixket bi oso interesgarriak iruditu egiten zaigulako. Eta esaten du batek, eguna zoragarria eta esperientzia onez betetzekoa. Eta beste batek esaten du, neska mutilentzat ikasketa esangurutsua izan da, benetan merezi izan duela parte hartzea. Eta beste batek, ere, orduan neska mutilak poz-pozik ibili dira eta eskerrak parte hartzeagatik eta hurrengoan ere gurek zuekin egongo gara. Hau, ematen digu nolabai, pentsatzera, lehendabiziko aldia izan dela, ekintza hau dena batera egin dutela bilketa handian, eta merezi duela bakarrik ikasleek jaso dezaten horrelako esperientzia bere bizitzarako, zeren batzuentzat izango da, bere bizitzan irakasleek esaten duten bezalaxe biziko dutena esperientzia bakarra. Eta hori izan da aurtengo berrikuntza. Bai, ze joan den urtean egin zen, baino bakarrik parte hartu zuten proiektuetan sartuta zeuden ikastetxea. Eta antolatu egin zen bilketa berezi bat. Orduan, ez zuen ematen horrelako bista osoa sartu alizateko eta ikusteko bere kontestuan. Eta askoz hobe pensatzen dugu atera dela gutxien esperientzia bezala urtenetakoa. Eta gutxi gora bera ze adinetako gazteak edo umeak dira? Bai, izan ziren DBH-ko 4. mailakoak eta batxigekoak, batxi bat eta batxikoak. Beti danik beraien irakasleen ardurapean zeren oraindikan ez dituzte 18 urte, eta beti arduradun batekin irakasleak edo horrelaxe egon ziren, edo gutako batekin voluntarioekin. Eta ekainean egindako bilketan ere hartu altzuten parte edo hau lehendabizikoa? Ez posible izango dute baita ere ekainean egiten den bilketan parte hartzea. Eta baita ere urten honetan eman zaie aukera, ondoren ez da bakarri bilketa, baita ere izaten da gero, elikagaia sailkatu behar dira. Eta orduan, momentu honetan gaude sailkapenean. Eta astelenean, egon zen zentro bat, sailkapena egiten elikagaiekin eta horrelaxe, eta horren ostiralean daukagu beste zentro bateko Maria Immaculadeko ikaslea, etorriko direnak baita ere, eta egongo direnak sailkatzen. Orduan beraientzat ere, da, lan politia eta ikusten dute zemoktako lan egiten dugun baita ere voluntarioek hor bankuan. Eta nola egiten da sailkapena? Begira, jartzen da, biltzen den guztia, sartzen da dena ematen diguten bezala. Hau da, dena nahastuta. Sartzen dugu kaxetan, dena nahastuta. Azukrea, pasta, txokolatea, eta kolakao, eta dena nahastuta. Gero, kaxa guzti horiek eraman behar dira bankura, elikagaien bankura. Eta han, egin behar dena da, gauza bakoitza bere tokian sartu. Hau da, sailkatu azukrea hemen, pasta hemen, eta orduan jartzen dute zinta transportadora horietako bat, eta orduan jendea jartzen da bi aldetatik, eta gauza bakoitza bere tokian jarri. Eta ja dena ordenatuak izaten dituzte kutxak, gero pedidoak eta erakunde sozial horiei emateko. Erakunde sozialei ematen zaie, eta gero ze motatako jendeari ematen zaie edo banatzen zaizkie? Guk ez dugu ematen pertsona fisiko bati elikagaia. Inor ez da etortzen aizu, nik ez dut dirurik, ezin dut erosi, eta ez. Guk egiten dugu banaketa hori gizarte erakundeen bidez. Eta bankuan badaude iaia 200
olako hori Egoera horretan dauden, baina hori esan nahi dut, ez dela pertsona bat fisiko baizik eta erakundeak. Orduan, badaude 200 erakunde eta hoiei ematen zaizkie elikagaiak gero beraien familiei emateko. Guk ez dugu banatzen familiei, baizik beraiek bere familiei. Bakoitzak bere familiak ditu. Badira erakundea oso handiak direnak eta beste batzuk txikiagoak, baina bakoitzak bereak egiten du, bere lana haiek egiten dute. Eta, zergatik Espainia mailakoa da, baina zergatik egiten da ekainean eta beste bat abenduan? Espainian ez dute egiten ekainean. Ah, bale. Hau da Nafarroko gauza bat, ekainekoa. Pentsatu zuten olako bilketa egin behar zutela eta egiten da 2 alditan, baina Espainia osoan, estatu osoan egiten da bakarrik orain, Gabona baino lehenago. Eta urtean zehar, ekintza gehiago egiten aldira? Bai. Sensibilizazioko arloan, bankuan badagoz eremu edo arlo hori, prestatu ditugu hainbat ekintzak urte honetan egin ahal izateko. Ez bakarrik parte eman zaie aukera urte honetan ikasleei parte hartzeko bilketan, baina horrez gain ere, baita ere posibilitatea dute instalazioak edo eraikuntza, elikagaien bankuko eraikuntza bizitatzeko. Horretarako kontatzen dugu Iruñeko mankomunitatearekin eta biak, bai mankomunitatea eta elikagaien bankua, ematen dugu hitzalditxo bat, bertan, eta erakusteko zer baloreak eta ze motako lan sozial egiten duen bankuak, eta baita ere nola xahupenaren edo despilfarroaren aurka ze gauzak egin daitezke, eta baita ere ze ondoriak dituen hainbat aspektuetan, gizarte mailan, ambientalak eta horrelaxe. Eta beste zatitxo bat izaten da erakutsi eta jartzen ditugu guk egiten dugun lan batean egiten. Adibidez, lehenago aipatu duen bezalaxe, orain daukagu elikagaien sailkapena. Beste batzutan, badaude enpresa batzuk ematen dizkigutela beraien produktuak, baina produktu horiek ez dute etiketarik. Orduan, jartzen ditugu, etiketa jartzen, edo Mariluzek esan duen bezalaxe, eskariak erakunde soziale emateko eta gero hortikan ja banatzeko familiei. Egian, esperientzia bezala oso polita izaten da, beraiekin egoten gara, eta oso gustora ateatzen dira handikan. Gero, beste ekintza bat, izaten dira nahi ezkero ikastetxe batek, aukera du ere bai, hitzaldiak emateko. Hitzaldiak horiek erakusteko baita ere, zelan beti helburua da, lotuta dago erakutsi jakinerazi zelan sozial egiten dugu eta nola despilfarroren aurkan zer egin eta nola egin. Hitzaldi horiek ematen dituzte voluntarioek eta iraupena izaten dute ordu betekoa eta zentro bakoitzean antolatzen du ondo zein egunetan datorkio ongi eta egokitu egiten gara beraien ordutara. Eta urte honetan badugu baita ere, baina ikastetxe gehiago sartu zaizkigu, baita ere proiektuak. Hau da, elikagaien despilfarroarekin eta posearekin lotuta zenbait ikastetxe lantzen dituzte proiektu horiek. Joan den urtean hasi ginen, joan den urtean izan genituen bakarri 5 zentro, parte hartu zuten jesuitas, jesuitinas, Sagrado Corazón, Santísimo Sacramento, esa Santa Catalina, baina urte honetan, begira, erantzi zaizkigu 6 gehiago, orduan osotara ditugu ja 11 zentro. Hor daude adibidez, berria sartu direnak, izan dira alde batetikan, Licio Monjardín, San Fermín, Navarra Belloslada, Irubide, Virgen del Camino, María Inmaculada. Orduan, esan dizut, pozik eta baduala haunditzen. Eta baita ere batzuk hartu dituztenak parte, bilketa hundian izan dira zentro hauek, baina ez da bakarrik
egoteagatik proiektu egiten sort daitezkela, baita ere sartu dira beste batzuk, ez daudenak bizitak egin dituztenak, edo baita ere lagundu nahi dutenak adibidez, onda San Fermin ikastola parte hartu du, baina ez du bizitarik momentuz egin eta horrelaxe, baino bai jaso dugula beraren laguntza, Maristek ere eman du, baita ere Eskolapioak, Bedruna, orduan hemendikan eskertu nahi diegu guztiei emandako laguntzarekin, zeren berari gabe, baita ere beti esku gehiago dira lan hori egiteko. Eta, ere interesa dutenak parte hartzeko ikastetxeak edo bolondresak zer egin beharko lukete? Hasieran, prestatzen denean bilketa handia, ateratzen dute web orria bankuan, elikagaien bankuan, eta hor jendea apunta daiteke. Hala eta guztiz ere, bankuko telefonoa, ere erabiltzen da horretarako, voluntarioak izateko, bilketa handian, eta baita ere denbora osoan parte hartzeko eta han lan egiteko. Zeren, guztiok gara iaia jubilatuak, orduan, erreleboa ere egin behar da, ez? Bai, garrantzitsua da. Eta, hor, telefonoz edo web horrian hor apunta daiteke lan egin nahi duena. Eta jarriz gero Googleen adibidez hori Nafarroako elikagai bilketa agertzen da. Bai. Edo bestela, www.bancoalimentosnavarra.es. Eta horrekin, eta telefono, 948 30 Eta oraingo sailkapenean parte hartzeko aukerarik aldago? Ja bukatzen ari da, Gaur nik uste dut azkeneko trailerra eraman dute gaur. Baina, oraindik datorren astean behintzat, seguru egongo dela. Baina bai aukera... Aste honetan eta hurrengoan seguru aski egongo dela, oraindik. Baina bai datorren bilketarako maiatza bukaeran edo ekainean izango dela, bai beharko dela, eta orduan izan alde batetik helduak direna partu dezakete, eta baita ere ikastetxeak berela ikasolekin joan nahi balen badute, baita ere irikita dago haientzat ateak. Mil esker bioi, ea sailkapena ondo joaten den eta espero dena baino gehiago lortzen den azkenean, eta hori, mil esker. Zuri, mil esker. Agur. Agur.